Dagoeneko 500 milioi urte kontatu ditut, eta jarraitzen dut oraindik. Meteoritoari biziraunion, milaka espezie indartsuagoei biziraunien, amonitei, dinosauroi, balei baita. Arrokak bizitza geldoa dira, dio nere buruari, zuk irakurtzen ikasten duzun bitartean. Orain fosil bizia deitzen didazu, eta gustoko dut. Barre egiten didazu nik atzeraka nabigatzen dudalako, dena eta denekin topo eginez, norantz ikusi ezinik. Baina begira, biziraun dizut. Gogoratzen zara mundura iritsi zinenekoa, ez zinen zu, ni baino askoz azkarragoa. Eta hala ere urretatik irtetea lortu zenuen, evoluzionatzeko omen. Baina nik uste gozea besterik ez zinela. Ziur nagoen naizela iraungi nire haragiak plantxan gustu txarra duelako. Ondo ezagutzen zaitut. Enauzu ni bizirik aurkituko arroka hauetan. Ozeano beroetara emigratu behar izan nuen. Dena den, itsasoak berotzeko egin duzun ahaleginari esker, agian laster etxera bueltatu ahal izango naiz. Gogoan ditut zure lehen pausoak. Zutik oinez ikasi zenuenean, eta eizan, ereiten, arrantzan. Baina naiz oroitzen noiz bihurtu zinen harrapari harro hutsa. Denbora larregi eman zenuen orrialdea astun hauetan iragana irakurtzen ikasteko. Gazteok denborari beldor gutxi. Azkenean ulertu duzu fosilak biltzea etzela hain ideia ona. Haua hondarrez beteta uzten baitzizun bakarrik. Tira, etzai gustatzen ari sermoi soinu hau. Ahaztu zazu. Espero dut zu denboran ikusi beharriz izatea. Ez daukat ezer zure kontra. Enez ni zu baino asko zobea. Baina ez dakit bietatik zein den primitiboena. Momentuz hemen jarraituko dut, atzeraka nabigatzen. Dena eta denekin topo eginez, norantz ikusi ezinik. Zuri bizirik irauteko, besterik ez.